Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Ongi etorri Danteren infernura. Kontuz, erretzeko arriskua dago. Gaurko egunez jaio zen Dante Alighieri poeta, prosalari, literaturako teorialari, filosofo eta pentsalari politikoa. Tira, gaurko egunez edo horrelako zerbait. Zaila izaten da duela 758 urteko jaiotza datak zehaztea. Dante estilo propioa garatzen saiatu zen eta hala erakutsi zuen La Divina Komedia obran literatura unibertsalaren adierazle nagusietako batean. 3 kantutan banatuta dago, infernua, purgatorioa eta paradisua, eta erdiaroko kosmologia osoa laburbiltzen da bertan, Danteren arimaren ibilbidearen aurkezpenaren bidez. Trena beti doa infernurantz. Eta gu obraren lehen kantuan oinarrituko gara, infernuan. Bertan, Dante Alighierik infernurako bidaiaren ikuspegia deskribatzen du. Dantek 9 zirkuluetan banatzen du infernua, pentsamendu aristoteliko tomistikoan oinarrituta. Lehenengo zirkulua limboa da. Erdibideko zerbait, infernuan zaude bai, baina ez zaituzte zure bekatuengatik zigortuko. Euskaraz, limboan egon esateko txoritegian egon edo ilargian egon esaten dugu. Eta ilargian egoteaz asko daki gaurko egunez jaiotako Hans Alfvének, suediar astronomo eta fisikariak. Unibertsoa materia zadina antimateriaz osatuta dagoela bermatzen duen teoria bat garatu zuen, eta aurora polarraren fenomenoa azaltzeko teoria bat proposatu zuen. Zure mapa galaktikoan dena prestau agurra zalantza eta egian nabeak piztu dira. Danteren infernuko bigarren zirkulua haragikeria edo lizunkeria da. Hemen hasten da benetako infernua, eta hemen daude haragizko plazerren desiraz baliatzen diren pertsonak. Gu nahiko hedonista gara, beti plazer txikiak bilatzen aritzen gara, eta askotan musikan topatzen ditugu altxor horiek. Adibidez, plazeraz asko zekien Roxette taldeak. Gaurko egunez jaio zen Mary Fredriksson, suediar pop abeslaria, kantautorea, piano jolea eta margolaria, Rosek taldeko abeslaria. 2019an zendu zen Fredriksson garuneko tumore baten ondorioz. Hirugarren zirkulua gula da, edo beste era batera esan da, sabelkeria, sabeldarraiotasun, gormandiza, jalekeria edo tripazeinkeria. Hemen txegongo nintzatekeni, eta hemen txegongo dira munduko sukaldari on guztiak. Luis Zamora, adibidez? Agian? Gaurko egunez jaio zen Habanan, Kuban. Euskal sukaldaria izan zen Luis, beste euskal sukaldari ezagun askoren maixua. 17 urterekin hasi zen familiak igeldon zuen jatetxean lanean. Handik, Maria Cristina hoteleko sukaldetara eta Paris eta Londresko beste establezimendu handi batzuetara egin zuen salto.
Horri esker Euskal Herriko lehen ostalaritza eskola ireki zuen. Carlos Arguiñano, Ramon Roteta eta Pedro Subijana igaro ziren besteak beste eskola horretatik. Berdin du sabela, baietz gosegarriak, ase bete dela. Euskal sukaldeetako aulkiak bezala, Euskal sukaldeetako aulkiak bezala. Laugarren zirkulua lukurreria da. Beren bizitza ondasun materialak lortzen ematen dutenak. Beren kezka bakarra dirua eta materialismoa izaten dira. Urrebila joaten zirenak, adibidez. Kaso bai. Gaurko egunez iritsi zen Hernando de Soto konkistatzaile Espainiarra Ipar Amerikara, 600 soldadurekin. Berak uste zuen Floridara iristean Pizarrok Perun lortutakoa bezalako altxorrak aurkituko zituela, baina ez zuen urrerik topatu. Izorrai, lapurra. Seguru asko haserretu zela eta 5. zirkulura joan zela. Infernuko 5. maila ira edo haserrearena baita. Hemen daude suminduak eta nagiak amorruan mulginduta. Entzuten ez dudalako ez ditut arazoak. Behatzen autelako ez nago pozik. Oitura da orain, nazkatuta iez. Seigarren zirkulua heresia da. Hemen zigortzen dituzte heretikoak, hoien artean epikurearrak, arimaren biziraupena aukatu zutenak. Hau da, doktrinaren kontra doazenak. Frankismo garaian euskaraz egiten zuten apaizak bezala. Gaurko egunez, 1929ko maiatzaren 30ean, Hego Euskal Herriko elizetan predikuak euskaraz egitea debekatu zuen Espainiako gobernadore militarrak. Las misas en castellano, cojones. Infernura joan beharko luke militarrak seguru. Esango nuke. Esaten digute, Euskal Herrian gaudeta zer uste dute. Hablame cristiano, esaten digute, Euskal Herrian gaudeta zer uste dute. Zazpigarren zirkulua indarkeriarena da. Maltzurkerian ari direnentzat. Bertan hiltzaileak, kriminalak, tiranoak, bortxatzaileak, bidelapurrak, suizidak eta blasfenoak daude. Handia izan beharko du zirkulu horrek indarkeria gehiegi baitago gurean. Begira, gaurko egunez adibidez 1969ko maiatzaren 30ean Franka Biolaren bortxatzaileari espetxe zigorra berretsi zioten. Eta zergatik da ezaguna kasu hau? Garai hartan Italian zegoen legearen arabera, bortxatutako emakumea bortxatzailearekin ezkonduz gero delitua barkatzen zelako. Biola lehen emakumea izan zen arau horren aurka eginez, bere erasotzailearekin ezkontzari uko egin eta salaketa jarri ziona epaitegian. Eta indarkeria zari garela, ezin aipatu gabe utzi Gasteizko hilketa matxista. Maialen Mazonen ustezko hiltzailea Gasteizko guardiako epaitegira eraman dute gaur goizean. Gertatutakoa salatzeko, elkarretaratzeak egingo dira arratsalde honetan Euskal Herriko hainbat txokotan. Dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten diren kidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake badazera. 8. zirkulua iruzurra da. Hemen txesartuko genituzke ustelkeria kasuak, ez da?
Epaileak ez ditu onartu Alfredo de Miguelen alegazioak eta kartzelan sartzeko agindu du. Arabako EAJ-ko bigarren buruzagi ohiari 12 urte eta 4 hilabeteko espetxe zigorra ezarri zioten, baina gehienez 9 urtean egongo da kartzelan. Eta 9. zirkulua traizioa da. Hementxen ere buru aurkeztu behar dut. Bigarren kafe izena du saio honek eta nik ez dut kaferik hartzen. Bai, badakit, traizioa dela hori. Horregatik, infernuko zirkuloak atzean utzi eta saioarekin diogu. Zorabiatzen hasian ez jada, sufre usaiarekin. Bueno, mesedez. 8. eguna dute gaur, 10 egunez pantailari gabe ekimenean parte hartzen ari diren Ipar Euskal Herriko 1500 haur eta nerabek. Eneko Jorajuriarekin egitasmoaren inguruan hitz egingo du. Iruña Asti Zarkakuso eta Eneko Oroz elkarrizketatuko ditugu. Hauteskunde batzuk gainditu eta beste batzuk izango ditugu laster. Eta ez da erraza izaten horrelako egunen kontakizuna egitea. Iruñek eta Enekok nola egin zuten kontatuko digute. Eta Franka Baiolaren kasuaren inguruan ere arituko gara ezkontza konpontzailea zertzen eta horri aurka egin zion lehen emakumearen historia kontatzeko. Maiatzak, 20 ditu eta astartea da! Ja pasata zegoen. Julen, Pasata zegoen. uko egin diozu dantza egiteari. Noski. Zuekin, Baina erdia eta gehiago pasata zegoen. Iyo, zuekin Julen Goikotxea Orbegozo. Gora demokrazia. Zuekin June Romateti Barguren. Atxaleon. Eta ni Goiuri ez izaran dian hau ze. Ongi etorri bigarren kafera. Musikak salba gaitzala. Itxaroten ari zarenean, irudimena gortzen denean, aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusioa itzaltzen da, alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean. Esan bezala ongi etorri eta arratsaldeon. Gure irratsaio honek bigarren kafeak 500 eta 97 garrena du, ia 600 eta ni zorabiatu egiten naiz, zenbaki hori ikustean sentitzen dudalako. Eren egun ginela Donostiako akuariumean 500 saioa ospatzen. Arratsaldeak 4 eta 18 ditu, gu 3 gara eta zuen laguntza beharko dugu barku hau altxatzeko, ze haze giroa daukaguna laborategi honetan. Atzo Julen Goikotxea Orbegozok umore absurdoa aipatu zuen eta zuek... Barkatu, gora aipatu nuen. Aipatu bakarrik ez, gora aipatu nuen. Gora aipatu zuen, zuek txalotu egin zenuten iruzkin hori eta arrotuta etorri da gaur gurera. Manipulazio estrategiak beste behin ere. Hori Petxiren diskoa da? Eta zure jarrera ere bai. Arratsaldeon Julen. Baita zuei ere. Prestatu alduzu maite duta. Bai, Bota. atzo arratsaldean hartu nuen sorpresa izan zen, ikusi nuenan nire herrian hauteskundeak Adelante Andaluziak irabazi dituen. Zure herria ez da Mairena del Aljarafe? Ez, Gipuzkoan dago. Eta Adelante Andaluziak irabazi ditu hauteskundeak.
bueno, emaitza historikoak. Emaitza historikoak zalantzizpirik gabe. Eta, bueno, zein da alderdiaren proposamena herrigintzarako? Ez dakit, baina jakingo nuke, akaso, zuk zeuk izan zenuen bezala, Pintxopoteren ordez Feria de Abril egingo dugu, Hori da, eta bidegorriak kendu eta Camino del Rocío jarriko dugu. hori da, zoragarre. Zoragarri. Garagardoa beharrean rebujito. Hori da. Baserritarra arropa beharrean flamenka jantziak. Eta eskatzen hasita, nola baitere, ego mendebaldeko klima. Almeriakoa ez, Huelbakoa mesedez. Bueno, alderdi politikoei gauzak eskatzea ondo dago. Eguraldiaren kontrola ez dakit euren eskumena ote den. Akaso, orain ari dira esaten ez, botatzen dutela zerbait euria egiteko eta horrelako gauzak. Bai, bueno, esaten dute. Kontestu inguru jarri beharko dugu. Bai, jarri. Kontua da, atzo arratsaldean txio bat ikusi genuela, alegia herrian, dena esaten hasita, alegia herrian, aurrera alegia izeneko plataforma batek irabazi ditu udal hauteskundeak, eta inizialak nola baitere, AA dira. Eta el diario eseko webgunean, ez dakit ukiko dute sistema informatizatu bat, siglen eta inizialen inguruan, eta ark interpretatu zuen Adelante Andalucía zela. Eta emaitzetan azaldu zen, Adelante Andaluziak 5 zinegotzi izango dituela alegian. Zoragarria da. Zoragarria da. Jakingo dute beraiek, jakingo du norbaitek, Adelante Andaluziako norbaitek, ikusiko zuen Twitterren agian. Seguro norbaitek etiketauko zitula. Gonbidatu egin barko ditugu herrira. Hori esan behar nizun, kontuz agertuko dira eta udaletxean. Gustatzen bazaia, aurkeztu ezatela zerrenda mendila urtera. Zorionak, bigarren kafea irratsaiotik, Adelante Andaluziari. Emaitza historikoak Gipuzkoan. Emaitza historikoak lortzeagatik Euskal Herrian. Eta bueno, ez dakit, adi egongo gara, ean nola gobernatzen duzuen alegia, eta zer egiten duzuen? Kontatuko dizuet. Osondo. Lehen eskutik. Eskerrikako, Julian. Aio, gracias. Eta zuk June, zer maite duzu? Bueltak ebili naiz, maite ez duan gauza asko etortzen nahi zitezkean burura atxalde honetan zehar. Eta, bueno, azkenean kontrolatu naiz maite dela aurreko astean nire lengusinaren gandik jaso nuen WhatsApp bat. Ze irakurtzen hasi nintzen momentuan, bueno, nire nahiakin egon, eta konturatu ginen, mezu hori bidali zuela berak, baino atzetik zituela bere gurasoak esanez idatzi jozu, baino berak nahizun zerbait zela. Kontua da, bazkari familiar bat eukidegula igandean, eta ostegun edo asteazken partean idatzi zidan favore bat eskatu nahi zidala. Eta ea egin niezaioken tiramisu bat. Ai. Claro, argi ikusi nuen berak tiramisu hori nahi zuela, etxean aipatu zuela, baino etzela usartzen nire eskatzea, eta ibiliziela, bai osaba, bai gurasoak atzetik esanez, bai idatzi jozu, Junek ez duara zerik eukiko egiteko. Eta ziurtatu nuen, eta hori hala izan zen, galdetu nien, hola eta hola gertatu zen ez da, bai, hola izan zen, baina bueno, tiramisua izan zuen, eta ondo gantzun. Ja izan du beraz. Bai. Nia esatera ninduan bat egin behar bat zenuen, bi egin eta bat hemen ere gustora. Etzen, espero bezain ondo atera. Bueno, berdin dioguri, berdin digu. Nik uste inoiz atera izan okerrena izan zela, baina sobrak angeatu ziren, orduan baditut osagaiak oraindik sobran eta gian horrengo asterako ekarriko izuet pixkat. Hitza hartzen dugu, guk. Esango nuke. Bagoaz. Ez da zure errua. Zuk nahi ez arren, daño beltzek hitz egiten jarraituko dute, eta zer ekaitzaren barruan beraiek daude. Nahi ez arren, daño beltzek hitz egiten jarraituko dute, eta zer ekaitzaren barruan
Eta nere maite duta falta da. Noski. Entzun nahi duzue? Noski. Bai. Begira, aritu naiz irakurtzen, 1900 eta 38an, bi zientzialari eta izenak begiratu behar ditut, direlako Nathalie Kleitman eta Bruce Richardson. Kleitman eta Richardson zientzialariak kobazulo batera sartu ziren. Duela aste batzuk zuk aipatu zenuen, zure maite duta bazela, kobazulo baten egondako... 570 egun egin dituen emakume bat. Hori da, bi zientzialari hauek Kentakin, Mammoth Cave izeneko kobazuloan egon ziren, eta bertara sartu ziren helburu bakarrarekin. Eta helburua zen lo egitea. 1928an egin zuten hori. Bai, lo egin nahi zuten. Noski, jarraibide batzuk zituzten eta irizpide batzuk, eta irizpide horiek jarraituta, lo egitera sartu ziren, kobazulo hartara, zientzialariak zirela esan dut, eta hori garrantzitsua da, ez ziren sartu, nekatuta zeudelako. Baizik eta deskubritu nahi zuten, ea gure erritmo zirkadianoak moldatu daitezken, eta egunak 24 ordu izatetik, zergatik ezin diren 28 ordukoak izatera pasa. Beraien helburua zen 28 orduko egunak sortzea. Eta horretarako hori egin nahi zuten, lo eginez. Eta iruditu zait... Ezberdina da ez, 28 orduetara lanerako edo kasteko edo baliatzea, edo lotarako baliatzea. Hori da. Ezberdina da. Bai. 32 egun, igaro zituzen kobazuloan, eta beraiek nahi zuten, hori, 28 orduko egunetara euren gorputza ohitu, eta lortu zuten. Herritik martxa mundua ezagutzeko, mundura esaiok bengo nola den, gauzak ez diela inerrexak. Horretarako noski, denboraren kontzeptua aldatu daiteke, denborari nola deitzen diozun, baino ez denbora bera, astea moldatu behar izan zuten. Orduan, beraien asteak zituen 6 egun. 7 egun beharrean, eta horixe, egun bakoitzak 28, 24 beharrean, 4 ordu gehiago egunero, 6 egunetan. Gustatuko litzaizueke horrelako aste bat edukitzea? Ez dakit gai izango nintzaken nire burua kokatzeko hori gertatzen ari dela, ez dakit. Oraindikan nire kostatzen ari zait ulertzea ondo, nola ohitzen den gorputza horretara. Baina izan daiteke esperimentu bat egiteko. Adinean aurrera egiteko, adibidez. Beranduago egiteko, ez? Beranduago sartu. Beranduago sartzen zara. Zenbakiz behintzat. Zenbakiz hori da. Zenbakiz beranduago sartzen zara. Eta agian fisikoki ere, bai, lortu zutelako euren erritmo zirkadianoak 28 orduko egunera moldatzea. Dena den, nik esan nahi nuen nire maite duta dela, topatzen ditudanean, horrelako bitxikeriak, beste gauza baten bila, ari nahi zenean. Ze batzutan gertatzen zait, ez dakit, ikertu behar dut, noiz izan zen BBK Live jaialdiaren lehenengo edizioa. Eta begira hasten naiz, eta batean, webgune bateko iskin batean, ikusten dut hemeroteka. 1900 eta 28ko albisteak, eta orduan esaten dut, bidez interesgarri hau, eta orduan sartzen naiz. Eta ikusten dut, begira, zientzialari hauek hau egin zuten, eta begira, guain zientzialari hauek aipatuta, begiratu nahi dut, lehenengo aldiz, ospitale batean, noiz erditu zen emakume bat. Eta horrela hasten naiz, eta sartzen naiz horrelako zurrunbilo batean, bai, eta bukle horiek maite ditut. Eta horixe da maite duta, eta nahiago ditut 7 eguneko asteak. Naiz eta ez didazun galdetu, baina, jakin dezazuen. Bukle ere bai. Aske izango gara. Eta gure maite dutak zuekin elkarbanatu ostean, bagoaz istorio bitxi bat ezagutzera.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Orion duela 2 aste eta aste honetan Gasteizen, naiz eta batzuek ezetz esan emakumeok violentzia jasaten dugu, jasan dugu eta gauzak aldatzen ez badira jasaten jarraituko dugu. Aste hauetako berriak latzak izan dira, violentzia horrek emakumeak heriotzaraino eraman bai ditu. Baina noski, beti azpimarratzen dugun bezala, violentzia ez da heriotza bakarrik. Bortxaketak, jipoiak edota hitzak ere izan daitezke. Gaurko egunez ere, aipatu bezala, bada violentzia mota horrean adibide bat lege aldetik, baina bada. Gaurko egunez, 1969an, Franka Viola neska italiarrak bere bortxatzailearekin ezkontzeari uko egin baitzion, eta albiste horrek Italia astindu zuen goitik behera. Zuretzat ezkutatu nizun nere heriak badu. Franka Viola Siziliako Alkamo landa eremuan jaio zen 1958ko urtarrilaren 9. Bernardo Viola nekazariaren eta Bita Ferraren alaba zarrena zen. 1963an, 15 urte zituela, 23 urteko Filippo Melodiarekin ezkontzeko konpromisoa hartu zuen. Filippo Vincenzo Rimmi mafiako kidearen iloba zen. Filippo Melodia lapurretagatik eta talde mafiosoko kide izateagatik atxilotu zutenean, Violaren aitak konpromisoa haustea erabaki zuen. Familiak mehatxuak eta erasoak jasan zituen orduan. Haien mahastiak suntsituak izan ziren eta adibidez soroan zuten beste txola bati ere su eman zioten. Eraso guztien artean atxilotuta zegoela, Melodiak azkenean Alemaniara ihes egitea erabaki zuen eta baita lortu ere. Bi urte beranduago, 1965an, Viola beste gizon batekin ezkontzea zen. Baina orduan Melodiak Siziliara itzultzea erabaki zuen Alemaniatik. Eta haren asmoa Violarekin harremana berreskuratzea zen. Bueltan erantzunik jasotzen ez zuela ikusita, neskaren aita eta mutil laguna jazarri eta mehatxatu zituen denbora luzez. Gabonak ospatu eta hurrengo egunean ordea, 1965ko abenduaren 26ko goizaldean, Melodia bere 7 lagunekin, denak armatuta, Violaren etxean sartu ziren. Ama jipoitu zuten eta Franka baitzen saiatu ziren, baina bere anaia txikia Marianok ez ziela uzten ikusirik, biak baitzea erabaki zuten. Mariano ordu batzuk beranduago askatu zuten, baina Franka 8 egunez egon zen atxilotuta Melodiaren arrebaren eta haren senarraren etxean, eta behin eta berriz bortxatu zuten. Urte berri egunean, Frankaren aitari hots egin zioten bortxatzaiek, Patziata izeneko bilera bat antolatzeko asmoz. Bilera horren bidez gertatutakoak azaldu zizkioten eta Frankaren gurasoek gazteen ezkontza onar zezaten lortu nahi zuten. Arteko marra desenkusak da mila historio aitzakiari ez ura dario.
artean sutea piztu zaigu eraikinean. Garai hartan ezkontza konpontzailea izeneko aukera zegoen Italian edo legea. Honen bidez emakumearen aurkako sexu indarkeriaren egileak, bortxaketa sexu erasoa baiketa egin zuenak, biktimarekin ezkonduz gero, kondenaz libre geratzea lortzen zuen. Fenomeno horrek adingabei ere eragiten zien. Horren ondorioz, familiek biktimak presionatzen zituzten, baita behartu ere ezkontza onartzezaten. Eta negu zarra, lausoa da bien arteko marra, desenkusak da mila historio. Beraz, ezkontza konpontzailearen kontzeptua errealitatea zenez, melodiak erasotzaileak berak, uste osoa zuen Italiako lege horri gutxita biolarekin ezkontzea lortuko zuela, kartzela ekiditeko asmotan. Frankaren aitak eta amak eskaera onartzen zutenaren itxurak egin zituzten, poliziarekin ura erreskatatzeko kolaboratzen zuten bitartean. Azkenean, 1976 urtarriaren biko goizean erreskatatu zuten eta bahitzaileak atxilotu zituzten. 18 urte bete baino 5 egun lehenago. Garaiko gizarteak erabat baztertzen zituen ezkondu gabe birjintasuna galdu zuten emakumeak eta lotxagabetzat jotzen zituen. Gainera, aipatu bezala ezkontza konpontzailearen legeak zioen ezkontzen ziren unean bortxatzaileak zigorra ekiditeaz gain, emakumeak haren ohorea berreskuratzeko aukera zuela. Benetan izugarria da hori entzun beharra. Beraz, Franka Viola zergatik egin zen ospetsua? Aipatutako lege horren eta Italiako arau sozialen aurka egin zuelako. Bi aste erantzun gabe zure mezu isiak, irentxiz egierruki hor ta gezur borobilak. Ia urtebete igaro zen atxiloketetatik eta Franka Violaren bahitzaile eta bortxatzaileek kondena jaso behar zuten. Violak ezkontzeari uko egin zionaz, naiz eta melodiaren abokatuek zioten neskaren erabakia etzela benetakoa, haren familiak bultzatu zuela hori egitera, eta etzela benetan hori nahi zuena, uko egin zion ezkontzari. Hau da, nola esantzun ezetz, abokatuek, bere bortxatzailearen abokatuek zioten. Bai, ezetz esan du, baina bere familiak esan duelako. Hori da. Bai, esan izan balu, bai, nahi duelako da. Hori da, esaten zuten maiteminduta zeudela eta hasiera batean baiezkoa emango ziola, baina familiak bultzatu zuela ezezko hori ematera haren ohorea berreskuratzeko. I feel strong again, lift my head. Many times I've been Azkenean, ezezko horren aurrean melodiari 11 urteko kartzela zigorra ezarri zioten 1976ko abenduaren 17an, eta haren konplizei 5 urte eta 2 hilabetekoa. Franka Viola aldiz emakumeen askatasunaren eta duintasunaren erreferente eta ikur bihurtu zen Italian. Patriarkatuari aurre egin eta bortxaketen biktimentzat esperantza ekarri baizuen. lost again, lost again. One day I know our paths will cross. Viola beranduago benetan maite zuen gizon batekin ezkondu zen eta 3 haur izan zituen, baina badakizue zer den datu harrigarriena. Bota. Bortxatzaile batek bere biktimarekin ezkonduz bere krimena iraungi zezakela zioen legearen artikulua etzela 1981 arte indargabetu. Hau da, ere egunera arte.
just people. So I'll close my eyes, will look behind, moving on, moving on. So I'll close my eyes, and the tears will clear. Then I feel no fear, then I feel no way. Eskerrik asko June Romatet Franka Biolaren historia hau gurera ekartzeagatik, eta eskerrik asko Franka Biola berari aitzindaria izateagatik, hain ausarta izateagatik, eta legea aldatzen laguntzeagatik, ze pentsatzen dut berak uko egin izanak eragina izango zuela gerora italiar lege hau bertan bera uzten. Bai, nahiz eta urte batzuk igaro behar izan ziren 81 batera arte, noski, hori, presente bat, lehen aldiz hori gertatzeak ekarri zuela, beste emakume batzuk ere ausardia hori hartzea, eta azkenean lege artikulu hori bera indargabetzea. Ze benetan, ezin dut imaginatu, gaur egun hori izango bagenu ere, ze izango litzateke hau. Franka Biolak 75 urte dauzka gaur egun, pentsatzen dut ez duela horrelako bere bizitzako pasarte honetan gehiegi pentsatu nahi, ez duela berriro sentitu nahi bere azalean gazte zenean sentitutakoa, eta horregatik barkamena. Ez dugu entuko, baina barkamena eskatu nahi diogu gurera ekartzeagatik pasarte hau, ze pentsatzen dut agian berarentzat maiatzaren 30 urtero gazi gozoa izango dela, gazia berretsi zutelako bortxatzailearen aurkako epaia, baino, gozoa berretsi zutelako epaia, baino gazia hori sufritu behar izan zuelako. Beraz, Franka Biola, gure erreferente feministen motxilan sartuko zaitugu. Non nintzenik handia nuen ulertu, ez dio zer nuen zertu, jakin gaberik geldituz, zientzia oro gaindituz. Zientzia goren abaitzen, baketa errukizkoa, bakardade handian zuzen, eta artez ikasizkoa, gauza sekretuzkoa, esan ezinik geldituz, zientzia oro gaindituz. Zinezara iristen dena, bere izatean dakitzen, lehenagotik zekiena, bekoa zaio iruditzen, haren jakin zain da azten, jakin gebeti geldituz, zientzia oro gaindituz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Kalera banoa, ezin da falta, musika jaskuetan, erritmoz betean, ere munduan, galdu egiten naiz, soinuetan bilduta, lasaitasunean, musikaren boterea. Maiatzak 30 ditu. Gaurkoan, zer egin behar duzue hilabete barru? Ez dakit, egia esan. Nik bai. Badakizu? Bai. Ui, eta ze triste aurpegia jarri zuzun, Julen. Triste ez, baina badakit zer proposatu behar diguzun orain, eta ezin du joan. Bale, horregatik ulertzen dute zure kopetillun aurpegi hori. Gustuko lanetan dituko gara, dena esaten hasita, baina zuk egingo diguzun proposamen ere aparta da, baina zoritxarez, nik behintzat ezingo du joan. Eta da leku bat, urtea daramatza joan nahian, baina beti badu zerbait.
misterio argituko dugu, bai, ilunak argitzen aritzen gara hemen Juan Ignacio Artxoagarekin, eta bera ez dago gaurkoan hemen, baino misterioa nik argituko dizuet. Hilabete barru, ekainaren 30ean, EHZ eta festivala abiatuko da. Musika Mila 1986an, 3 eguneko musika jaialdi bat sortu zuten Arrosan, Nafarroa beheran. 4 urte lehenago sortutako piztu elkartearen segida gisa antolatu zuten, lan ardatzak oso argi edukita. Dinamika azkar baten sortzea iparraldeko barnekaldean, 3 eguneko gertakari indartsu baten inguruan, euskal nortasun kultur eta hizkuntzaren defendatzea, baloren bozeramaile izatea, eta azkenik, laguntzailegoan oinarritutako antolakuntzaren bitartez, jatorri eta eremu sozial ezberdinetako gazteen arteko elkar ezagutza sustatzea. Eta nola egiten da hori guztia? Euskal Herrian ondo dakigun bezala festarekin. Eta zer da festa musikarik gabe? Ez arrez, Afrika bibangeak musika izeneko abertzionetan esaten duen bezala. Kafe huts deskafeinatua bezala. Esan bezala, lehenengo edizio ura 1986an izan zen, jakin nahi duzu, ze talde gonbidatu zituzten? Euskalo. Bota, hemen doa zerrenda. Defcon 2, Reglis, Etxaiak, Sutagar, Sustraia, Cashband, Jose Ripiau, Fabulous Trovadors, Anje Dualde eta Terry O'Neill izan ziren lehen edizio hartako protagonistak. Zenbat ezagutzen dituzu, zenbat ikusi dituzu zuzenean horietatik. A ber, venga, zuek gazteak zareteta. Zuzenean horietatik ikusi dut Anje Dualde, eta Sutagar. Eta hortxe... Nik ez dakit, Sutagar ikusi dut, baina bestiak ez dakit. Baina Def Kondoseko abeslari elkarrizketatu nuen behin. Strawberry jauna. Bai. Cesar Strawberry. Bai. Bruselako parlamentuan. Ara? Bai. Eta? Zentsurari buruzko jardunaldi batzuen ostean. Eta zinez interesgarria, gizon ark kontatu zizkidanak. Nik duela urte batzu badira, pandemia horretik zen, baina Defcon 2 eta holako batean aleiko gaztetxean jo behar zutela eta adios esan genuen. Hori bizi dira. Eta bizi dira, etorri ziren eta dena esan marro aldin bada, txokulako kontzertu eskaini zuten. Gui espero genuen agureko adrila bat ikustea eta ez, sasoian zeuden orduan behintzatu oraindik. Eta zuk hauetako zenbat ikusi dituzu zuzenean? Batzuk gehiago, ez dugu. Esan? Ez du zehaztuko, ez du zarra sentitu nahi. Horixe bera. Ez egon esango, zenbat ikusi dituzu? Erdiak baino gehiago. Erdiak baino gehiago. Baina etzen izan, 86ko EHZ festivalean. Ez. 86ko EHZ festivalean oraindik aurra nintzen ni. Bueno, aurra. Paraizu zireman ikusiko ara leku hau ametza forjatzen. Ordutik, ibilbide luze honetan festivala gune aldatzen joan da. 8 urtez egon ziren Arrosan, 5 urtez Idauze Mendin, 4 urtez Zeletan, 5 Lekornen, 2018an berezia izan zen, Baionan Itsasun eta Baigorrin antolatu baitzuten, eta 2019, 2021 eta 2022an Irisarrin. Badagizue 2017ko hartan sekulako uholdeak egon zirela. Orduan zen ez da? Orduan zen, 2017an. Gogoan dut bai. Saiatu Eta esan gabe doa, honez gero, 2020 ez dugula ibatu, etzelako egin festivala. 2020 etzen existitu. Horixe da. Apurtu etzinenik. Esan bezala, azkenek urtean Irisarrin egin dute, eta horrelaxe izango da aurtengoan ere,
ekainaren 30ean hasiko den jaialdi honetan. Ekainako 30, uztailak 1 eta uztailak 2. Ostirala, larunbata eta igandea. Bueno, egunika proposenak, musika jaialdi baterako. Musika eta askoz gehiago, EHZ-etan gauza gehiago egiten dituzte eta ez baita soilik kontzertu sorta bat, baino guk gaur musika behar genuen, gure aldartea hobetzeko eta kartelari begira jarri gara. Zein gonbidatu dituzte aurten, Julen? Oraingoz 19 talde daude, bai estatuta, 3 egun hoietarako, ez dakiguna da, oraindik antolakuntzak badituen azken orduko gonbidaturen batzuk edo gordeta, eta oraindik ni behintzat topatu ez dudana da egunez eguneko banaketa. Hau da, egun bakoitzean hor joko duen, ni behintzat oraindik ez dut banatuta ikusi. Bueno, hori jaialdi askotan ohikoa izaten da, ez da? Hori da. Eta, bueno, egunean ikusi dugunaren arabera hasiko gara, eta Lier taldea bera. Entzuten ari garen Lier taldea bera, izango da aurtengo ekitaldian parte hartuko duen taldeetako bat, 2015 urtean bere ibilbidea hasi zuen taldea, bigarren kafeko ezagunak ere badirenak, Lider Nando eta Inigo Etxarri bera, eta hortxe da biltzaz, batetik bestera, diskoak atera, zuzenekoak eman, eta euskal estenan bere lekua egin duen taldea. Hauek zuzenan ikusi duzu, June? Bai, noiz dut, bai ikusi ditut Donostian gogoratzen. Baita nik ere, eta Julen ez izut kaldetu ere egin behar, ze badakit baiet. Ez dezatela esan apurtu. Zein gehiago, egongo da? Beste 2 Euskal Herriko talde ipatuko ditugu, eta gero joango gara pixka bat gure mugetatik kanpora. Gatibu, beste talde ezagun bat, ja 20 urte digorako ibilbideare osatu duen taldea, Lexardui eta bereak, hortxe izango dira, Irisarriko holtzan, Euskal Herria zuzenean jaialdian, duela gutxi 20. urteurrena ospatzeko kontzertu handi bat egin duzutela uste dut hor Bilbo aldean, ez da Bilbo Arena edo hor nun baitean, eta hauek ere hortxe, dabiltzan lekuan jendea mugitzen dute, eta ziur Irisarrira joaten direnek bereiekin gozatzeko modu ere izango dutela, eta beste orain izen kurioso bat, Ahozakil Connection. Epa! Ahozakil Connection. Ez dakit, izenak enau erakartzen, ez? Ez dizut gezurrik esango. Izenarekin ez. Agian entzun egin beharko dugu jakiteko nolakoa den musika. Abestiaren izena, Bestondo Kauen Dios. Bestondo, ba? Xabi Tolosan entramatzen du. Zeintzuk dira Ahozakil Collection? Napar Zugarramurdi inguruan sortutako taldea, 2019an punk musika egiten duena, Olivier Arotzarene eta Arno Arotzarene aitasemeak daude taldean. Uize polita! Ez da kasu bakarra, gero ipatuko dugu beste bat. Eta beraiekin Matxin Oronoz Saratarra sartu zen hasieran ahotsean, eta izaten dira ez musika taldeak zergatik sortu diren, eta arrazoi kuriosoak, hauek Sarako gaztetxearen 30. urteurrenean jotzeko, erronka modura, erdi apustu modura, ziomentziren, bai egingo diagu, eta harako elkartu, eta taldea osatu dute. Eta gero Mikel Inda sartu zen taldean, beraz, une honetan, laukote bezala adiri dira, Ahozakil Connection. Entzun dezagun. Jaron batare gurik asia, Bestondo Kauen Dios, Bestondo Kauen Dios, Bestondo Kauen Dios, Bestondo Kauen Dios. Konfinamendua eta konfidekanar. Literatura sakona, letretan? Galdetu nahiko nieke ea letrak aitak alasemeak egiten dituen. Ez dakigu. Enteratu beharko dugu. Bai. Galdetu beharko dugu. Amua botako diogu, zer kontatzen diguten. Baina esan duzu, Euskal Herritik 3 talde horiek. Oraingoz. Oraingoz, baina horrelako festivaletan ere badakizu, egunean zehar, edo arratsalde iluntze partean izaten dira oiko talde edo esan ditzakegunak, eta gau parterako gordetzen da, festa borobiltzeko DJ edo musika elektronikoari edo egiten zaio lekutxo bat, eta Baparen kasua aipatuko dugu, David Reinbot produktorearen proiektua da, Europan zehar, koloniako diskoteketan eta ibili ostean,
badu, grafista batekin, Perrin Drulietekin egindako alamoduzko proiektu bat, eta kasik ere esan genezake horrelako musika elektronikoa eta ikusteko ere bai, hau da, ikusentzuteko egitasmo dela horrela badakizue, musika elektronikoa eta argi jokoekin eta sortzen den horrelako festa bat, goizaldera hortxe festa borobiltzeko. Gehiago, Euskal Itzulita berriz ere. Berriro. Kumano Motor Baionarrak, Baiona aldeti datorren hirukotea, duela 10 bat urte sortu zen taldea. Egia da, azken diskoa duela 8 urte argitaratu zutela, baina ibilbide oparoa osatu dute, ibilbide oparoa osatzen ari den taldea, eta Baiona aldetik entzuten ari garen, rock, punk, stoner, doinu hoiekin. Eta lan aipatu dugu Goiuri, aita semeak bazirela talde batean. Baita hemen ere? Hemen ez, urrengoan. Arima taldean, aita eta alaba dauzkagu. Bueno... Gontzal Bilbao, 16 taldean ezagutu genuen bateria, eta bere alaba Paule Bilbao, ahotsean eta gitarrean, eta 3. taldekoa Pauleren bikotea. Josu González, baxu jolea, beraz, danatxean geratzen da kasu horretan. Talde bizkaitarra, gaztea, Paule oso gaztea da, baina ja hainbat disko kaleratu ditu, eta gainaz diskoak hementxe Tolosan berdan, Bonberenean grabatzen ditu, eta nik zuzenean ikusteko aukera izan dut, rock iluna, baina interesgarria oso. Esan daiteke direla aita, alaba eta ama 6. Jarri ezagun mesedez. Ona zan. Baina bestenak ere onartu, Aitzaki bihurtzean larrua kurratzen dira. Bueno, jarraituko dugu bizi bestela bostak iritsiko zaizkigu. Lehen sarreran hasieran aipatu duzu, jarri duzuen talde bat, Afrika Big bakarlaria, bertan izango da, bizkaitarra, honek ere jada urteetako esperientzia pilatzen ari den emakumea, hainbat proiektutan ezagutu du, gero bakarkako ibilbideari ekin dio, eta hortxe, Saul eta bere estilo hain ezaugarri, arauts berezia duen emakumea, eta jasarrega eta bestelako estiloetan ere ezagutu duguna. Akats proiektua, pandemia garaian sortu zen beste egitasmo bat, pixka bat musika moderno eta tradizio uztartzen dituena, orain musika urbanoa bezala ezagutzen denaren bidetik, musika elektroniko hartu eta alboka bezalako instrumentuekin uztartzen duena, beraz hau ere seguro ikusteko modukoa izango dela. Muare talde donostiarra ere bai, hauek ere sintetizailu, erritmo kutxa, looper eta antzekoen bidetik, eta pixka bat nolabait ere musikaren tendentziarik ez dakit, modernoenak edo ere leku izango dute, EHZ-etan. Kristonak taldea, 2011an eskean Kristo zela ezagutu genuen arratiako taldearen, ez dakit, errautxetatik edo, sortu zen taldea, eta hortxe dabiltzea, berriz ere itzuli dira, beraz, hauek ere ziur, zuzeneko indartxo eskainiko dutela, eta entzuten ari garen belako ere bai. Hauek ja urteetako ibilbidea, duela gutxi ere jakin dugu ez, gaur bertan komentatzen aritu gara, badatorrela singela besti berri bat eta disko bat ere badatorrela. Bai, diseinu ikusi dugu, lore zuri bat. Uda osterako edo diskoa prestatzen ari direla, beraz, mungiarrak ere, hortxe izango ditugu. Baina 19ra iristeko... Asko falta. Dena ez dugu esango. Dena ez dugu esango. Beste talde erreferente bat, Soulfly taldea urte askoko ibilbidea daraman talde brasildarra, Euskal Herrian hainbatetan izan direnak, Elorrioko gazteto pagune batean izan ziren, gerora Bergaran ere jam aretoan eskaini zuten kontzertua, eta hortxe izango ditugu, EHZ-etako holtzan beraiek ere. Gero Mad taldea, Abia taldea, Maiz, Miren Arbaizaren taldea ere bertan izango da, eta baita Willis Drummond ere, Baionarrak kasik ere etxean hariko dira, orain dela gutxi argitaratu duten azken lan horrekin, hala ere lanarekin izango ditugu, beraz, aukera zabala, aukera oparo, eta esan duguna, musikatik aratago ere askoz gehiago eskaintzen duen jaialdia, EHZ. Egin dizuegu proposamena, hilabete falta da, ekainaren 30an izango da, beraz, hasi antolatzen
bertaratzeko. There's no roof above our head, no crystal ceiling thread. Baina arratsaldeko 5 gainean ditugu eta pasoman barko diogu boletinari azken ordua ezagutzeko, naiz irrateko ez du egoi entzuten, ea azkar konpontzen dugun. Ta miresten dira orain dikan, kurba esponentzialaren erdinan, dauden neozleak nola esan. Metak ez dira eraikitzen. Ea orain entzuten dugun egoi belategi? Poesiaz azaldu nahi duen bainan, beldur naiz inor ez ulertzea. Batzuek ez dute deusen batzeko, beste batzuek gehiegi zenbatzeko. Inor ez da nahikoa bizitzen. Bioiak, erga bioiak xautzeko. Inor ez da berazten. Arazo teknikoak tarteko ezin izan dugu egoi belategi entzun, baina EHZ-etan egongo diren Willy Sdermanen Estokolmen abestia entzuten ari gara. Gozatu. Beraz ala ere, loria gaitezen Stockholmen, dena ere baino lehen. Begietan dira, loria gaitezen Stockholmen, dena urtu baino lehen. Beraz ala ere, loria gaitezen Stockholmen, dena ere baino lehen. Begietan dira, loria gaitezen Stockholmen, dena urtu. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Honezkero, ez da pertsona bakar bat bera ere egongo ohartu ez dena. Igandean, hauteskundeak izan genituen Hego Euskal Herrian, eta oraindik matraka ematen ari gara. Hego Euskal Herriko udalak, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako batzar nagusiak eta Nafarroako parlamentuko ordezkariak aukeratzeko botoak eman genituen, eta orain, emaitzak eskuan hartuta, udalak eta erakundeak gobernatzeko balizko aliantzak aztertzen ari dira alderdiak. Eta bitartean gu, datuei begira. Izan ere, bai, hauteskundeek aspertzen gaituztela diote askok, baina Kantar Mediak argitaratutako datuen arabera,
joan den igandean, pertsona bakoitzak 3 ordu eta 10 minutu eman zituen telebistan hauteskundeetako edukiak ikusten. 3 ordu eta 10 minutu. Ikusleen arreta bereganatzeko, 3D grafikoak, hologramak eta errealitate areagotua erabili zituzten telebistakatek. Baina egiari zor benetako informazio festa sare sozialetan zegoen. Maitasunak izan dezan berak baino leku hobea. Interneten, sare sozialen eta adimen artifizialaren garapen azkarrak eragin handia izan du mundu osoko hauteskundeetan eta prozesu demokratikoetan. Bere onura eta eragozpenekin noski. Aro digitalak bitarteko berriak eskaintzen ditu ustez zuzenagoak eta potentzialki gardenagoak, batetik alderdiek hautesleekin harremanak izateko eta bestetik emaitzen kontakizuna egiteko. Eta hori egin zuten Lasarte eta Barainaingo 2 saltxerok. Beklasekoa izatearen konplekurik bateriz erdaratrak. Hautes gaua elkarrekin izenburupean, Eneko Orozek ekin Twitch kontuan, Iruña Asti zarkakusorekin hauteskundeen gaua aztertu zuten. Gurean ditugu dagoeneko, saltxero, Mari saltxero eta kontu guzti horietaz hitz egiteko, Iruñe bera eta Eneko noski. Arratsaldeon, bikote. Arratsaldeon. Epa, ez dugu Eneko entzuten. Eneko, entzuten gaituzu? Bai, entzuten zaituzu, barkatu, kaixo. Eta guk zu baita ere, zemu zaudete? Ondo. Ongi, nekatuta. Nekatuta? Nekatuta lanaren gatik edo nekatuta hauteskunden gatik? Denaren gatik. Bizitza orokorrean, baino, bueno. Beste hauteskunde batzuk. Bai, erdi brometan, erdi serio, erdi brometan, ja, egin un talde bat, orain komentatuko eguna antolatzeko, eta erdi brometan, erdi serio izena aldatu nion, eta U23 jarri nion. Eta jarri zuen, jaja. Jaja gutxi ez da, Iruñe? Hori da. Eske, badut sentsazioa tokatuko zaidala. Ze izango naiz, bakarra hemen egongo dena. Baina, bueno, antza denez... Tokatuko zaizula Marian egotea. Bai, eta diot kriston beldurra. Ez zara inoiz egon? Ez. Eta zergatik diozu beldurra? Jo que se, eske, ordu piloak dira. Bale. Orduan sentsazioa da aian nagia, ez? Ez, beldurra. Beldurra. Kriston ardura. Bai, egia da, ardura da, Galdetu behar nizuen nik hemen galdera zerrenda bat osatu dut, eta lehenengo galdera hori izan bertzen, ea uztaierako planik baduzuen eta antolatuko duzen beste hautez gaua. Neri egia esan asko seduzitzen dit. Neri kampainak ez ezkite zer gustatzen, baina hauteskunde gaua flipatzeiate. Eta orduan, neri asko gustatzen zaite esan, eta baliteke. Egia da, hauteskunde hauek zeukatela askoz atxikimendu maila handiagoa, ez? Eta besteak, ez dala horren relevantea, ez? Euskal Herritar batentzako, baina nagian bada interesgarria Euskal Herritik irakurtzeko, ez? Iruditzen zaitelako hori ere garrantzitsua dela. Telebista gehienetan irakurriko da Espainiar estatu mailan, eta niri pertsonalki askoz gehiago interesatzen zait Euskal Herri mailatik irakurtzea, ez? Eta orduan, iruditzen zait hortarako ere aukera ona dela. Naiz eta esaten duten bezala, hauteskunde hauek askoz atxikimendu maila handiagoa sortzen diaten, etorriko dianeko baino. Datorrena datorrela ikusiko dugu ea antolatzen zareten eta ea zerbait egiten duzuen, baino hemen hitz egin nahi genuen jada pasatakoaz. Hau da, igandean egin zenutenaz. Zeinen ideia izan zen? Enekorena. Bai, nik neraman, ni ibili naiz Twitchen aurreko aplikazioan zuzenekoak egiten, aspalitik, eta 2011an neukan pentsatua montatu nun internet bidezko irrati bat, eta Lasartearrak eta Barainaindarrak daukago gozat komunean, eta da oso gure herrikoa gehala. Eta orduan... Bigarren kafean ezakite zer ni Barainaindar sentimentua dudanik. Seguro.
Eta orduan, nik nahi nitun kontatu nire herriko hauteskundeak, nire herriko begiradatik. Osa, nik nahi nun jarri fokoa nire herrian. Eta orduan, horrekin egon nintzen, eta urte pila bat egon naiz, da horren kondizioak eman dia, Twitch dagolako, tresnek asko erreztu dutelako, gaina Iruñe ere ezagutzen dut, eta Iruñe horrelako gozetara apuntatzen da. Orduan, pues, bai. Eta hola sortu zen. Gutxilotan guzilotan hau ezin da utzi hortan ulertzera iritsi nahi dut lehen bizi guzergatik bi mundutan bizi aurre iritzi itxi oiei hobe zaiatea itxi gauzak aldatzen dira mantxo gaur da atzo jaso dutunetik eraiki. Eneko, Twitterren irakurri dugu, zuk esan duzula, mundu virtualak Euskal Herriko enfokea duen informazioa da eztabaida espazio bat falta duela. Bai. Espazio hori betetzara zatozte zuek biok? Gu ari geha egiten saiakera bat mundu virtualaren euskarazko espazioa zabaltzeko. Oain, ni pertsonalki interesatua nago ikusle izango nintzeteke ez dakit ni naizen pertsona egokiena eztabaida eta informazio espazio hori bultzatzeko. Ikusten dut beharrezkoa iruditzen zaidalako bereziki mundu virtualean bizi danak, ez dituna kontsumitzen komunikabide tradizionalak, ez balin baduka euskarazko eta Euskal Herriko enfoke emango dion espazio bat, jungo da erdal espazioetara. Eta hartuko du, bertako, orduan iruditzen zait, badala leku bat zeinean alternatibak sortu behar dian. Ez dakin ni naizen egokiena, baina bai ikusten dut behar hori, bai izango nintzateke, desde logo, hori ikusiko luken norbait, baina ez dakit hori da nire role edo nik beste rol batzuk euki behar ditudan. Pues, euskarari eta Euskal Herriko begiradari ateak zabaltze honetan. Ikusle, barkatu bai Iruñe esan? Nik uste dut horren inguruan asko hitz egin dugula Eneko eta biok, eta ez bakarrik pribatuan Twitterren eta gure zuzeneko eta baita ere, iruditzen zait garrantzitsua dela ez, oraindik orain Euskal Herrian ez da kontuan hartzen euskaraz edukia sortzen dugun jendea bagaudela eta de hecho aipatzen baldin badira sare sozialak aipatzen dira plataforma hauek demonizatzeko en plan kontuan hartuta espainolez edo gazteleraz edukia sortzen duten euskaldun sortzaileak kontuan hartuta eta bai badaude, baina eske bagaude ere euskaraz edukia sortzen ari garenak. Ez ditugu momentuz zenbaki handirik ez dugu agian horrelako relevantziarik, baina eske gure publikoa ez da hoiek duten publiko bera. Ez zenbaki aldetik, kantitate aldetik, ez karakteristika aldetik, ez ezaugarri aldetik. Eta horri gehituko nioke ikusgarritasuna ere askoz mugatuagoa dela gure kasuan. Orduan, orain mini break Zenei telebista aplikazioa atera da, Zenei telebista aplikazioa bezalako gauzak hortara datoz esatea, begira zenbat gauza ari dan sortzen euskeraz, eman, ikus ditzagun, ez? Ikusgarri egin ditzagun eta ikus ditzagun. Eta hortik iruditzen zait sortuko dela, nire ustez aplikazionek ekarriko duen gauza bat izango da, jendeak esatea, neri ez daki zer gustatzen zait, eta euskalduna naiz, animatuko naiz egitera, porque ikusten dut hemen dagoela, bat, ez dakizeri buruz da, beste ez dakizeri buruz, eta neri hau interesatzen zait, euskara ekarriko dut. Nik lehen dutxatzen dengoela, eske, barkatu, baina eske, ideia hau iruditu zait bastante guapoa zela, eta dutxatzen dengoela pentsatuet, eta, zu zer zinen txikitan, ez? Eta ni txikitan nintzen frikia, nera betan, nintzen frikia, militante politikoa eta euskalduna. Eta ze gertatzen da? Zu militante politiko eta euskalduna zea eta euskeraz bizi ezu. Baina frikia zea eta frikia izatea erderaz bizitzen zen. Orduan nik hor sentitu nun, hau ez da nire leku bat, baina aldi berean nire lekua zen. Orduan, nien nintzen inungoa. Eta hortik, gaur egun, ari dira sortzen ekimen pila bat frikiak euskeraz. Ari dira espazioak irekitzen. Ari dira topia sortzen. Ari dira mangaberri sortzen. Ari dira gamerauntxi ari dira sortzen. Gauza pila bat euskeraz bizitzen dena frikismoa. Eta hortaragoaz.
ZNI zer non ikusi da, Arkakusok igandeko streamingan esan zuen bezala, aplikazio seguroa da eta ez zaituzte entzungo, ez da? Hori da, eske, kriston grazia egin zidan, eneko zegolako tematuta, zenei. Eta, klaro, norbaitik ezalen badu, zer non ikusi plataforma eta orain aplikazioa ezagutzen esango, baina hauek zehari dira promozionatzen, ez? Claro, eske, niri iruditzen zait interesgarria zela, jake euskeraz egin barren un kobertura, jake egin barren euskeraz eta internetetik, iruditzen zitzen interesgarria zela, momentu interesgarria zela, osea, interneten euskerazko edukiak daukan arazo bada ezagutza falta. Orduan, zer egin behar da? Daukazunean esposizio minimo bat erabili beste proiektuak ezagutzeko. Ez zu ezagutzeko, baizik eta ezagutzera eman beste proiektuak. Eta iruditzean, momentu interesgarria zela, bestela agian, iritsiko ezitzaion norbaitek esateko, interesatzen zait, emango jota aukera bat. Eta hori. Ikusgarritasun maila aipatu duzue, Enekok aipatu du, berak ikusle bezala eskertuko lukela horrelako eduki bat. Ze moduzko harrera izan zenuten horrelako zuzenekoek ematen dute, ezta? Zuzenean entzulekin txateatzeko aukera, ze moduzko hartu emana izan zen, jendeak esan dizue, zer iruditu zitzaien? Bai, jo, nik esango nuke oso ona, 5 orduko saio bat egin genuen, ikuslegoa mantendu zen, niri askok galdetu ziatenea posible zen beste nonbaitetik ikusi ez, uste zutelako akaso oraindik orain entzuleren batek ere pentsatuko du Twitcheko kontua ez baldin baduzu, ezin duzula oraintxe bertan gu bigarren kafearen Twitch kanalean ikusi, baina ez da beharrezkoa konturik izatea hori bai. Txatean idatzi nahi izan ez gero, kontua beharko duzu. Baina hori, galdetzen horrelako gauzak ez, baina izan zen oso guai, ze askok gainera partekatu zuten Twitter bidez, ikusten ari zirela, telebista baino entretenigarriagoa. Zela, a ber, pues txiko, gu ez gara, saiatu ginen hola, seriotasunez hitz egiten, baina ez bateratzen. Eta Twitch beste rollo bat da, gu beste rollo bat gara eta azkenean dira erregistroak eta espazioak. Bai, eta gainera nik uste seriotasunerako bazegola beste jende bat, eta guk eman algeniola beste toke hori, ez? Beste toke ezagit mamarratxoago hori. Eta bezakit, neri egia esan asko gustu dutzean esperientzia, lehenago pixka beldurtuan egon, porque ni bai egon nintzen maian, eta ni egon nintzen maian, lo gutxi nun, maian egon nintzen ordu pila bat, kriston jende pila pasatu zen, porque Eliza baten ondoen zegoen, eta mesako jende guztia juntzan, bueno, jaleo bat, eta nekatuan egon, eta ez dakit aguantatuko eten, baina super gustora pasatu nun, egia esan super gustora pasatu nun, enaiz bat ere da mutzen, eta hori. Niretzako datu interesgarri bat izan zen, jende askorentzako izan zela lehengo aldia Twitchen. Eta nik usteet nire rola pixka Twitchen hori dela. Osea, ni saiatzen naiz gauza ezberdinak egiten, interes ezberdinak ditu alako, eta jende asko, agian, jende asko sartzen da Twitchera, Euskal Twitchera lehengo aldiz, nik egindako movida batera, hori iruditzen zait superinteresgarria, ez? Ezagutzea, hau dago. Eta gero ja, jungozea, esploratzen baude tresnak, ezagutzeko Jon Lizek egintzun, pagina bat dago, jartzen dituna hor euskerazko edukisortzaile guztiak Twitchen. Jun esploratzen, ez? Eman pixka bat tresnak jendeari, eta behin sarbidea topatuta, ezagutu ezala mundu guzti hori, ez? Euskerazko mundu guzti hori. Zuen tonu alai eta mamarratxe hori aipatu duzue, eta Eliza aipatu duzue, eta hain justu badaukagu korte bat Elizaz hitz egiten duena. Beti bozkatzera doazen oiei, lehen egon naizela pentsatzen, osea, berdin du eguraldi kaskarra egin edo zergatik beti, osea, nola egiten dute eskuinekoek aseguratzeko beti jendea doala bozkatzera eta guetz gara gai horretarako. Nire, benetan, niego naizen lekuan, ez dakit beste lekutan nola, baina niego naizen lekuan gaur maian, Eliza dago. Amaika territatik, ordu bat territatik ez gea gelitu. Ez gea gelitu, jendea etorri. Nik ez dakit oaindikan Elizaren mobidak funtzionatzen duen, baina hor daude
Daude espazio batzuk jendea mobilizatze dutelak masiboki. Hori izan da pasa bat. Ojo, niri, Hauxe izan zen giroa, 5 orduz mantendu behartzen, eta esan duzuen bezala formatu bakoitzak bere nortasuna du, eta hau izan zen zuena, pixka bat, hori ez, giro informalago batean, baina informazioa emanez, eta gaina lehen eskuko informazioa eneko mailan egon baitzen. Bai. Ez, eta gainera iruditzen zait jendeak ere eskertzen dula horrelako zerbait, ez? Askotan badauka informazio politikoak badauka asko teatralidadetik, eta ez posetik, eta horrelako zurruntasun batetik, eta guk pixka bat horrekin hautsi genuen, baina gertatzen ari zenarekin hautsi gabe, ez? Osea, pixka bat formak aldatu genitun, baina ez ginen desbinkulatu gertatzen ari zanetik, eta interesa genukan gainera biok hori gertatzen ari zanean. Tardoan iruditzen zait, esperientzia bezala gauza bastante interesgarri zentzala. Eta kaso ere, niri iruditzen zait interesgarria izan zela, ez normalean saioetan, horrelako saioetan, egiten dena da analistez inguratu, ez? Normalean unibertsitateko irakasleak, soziologoak, politologoak, eta bar, ez? Edo kazetariak. Eta gure kasua gu ginen bi Twitchlari, bakoitzak bere formakuntzarekin eta bere feedback, bere backgroundarekin, ez? Bere atzeko ibilbidearekin eta motxilarekin. Nik uste dut hor grazia izan zuena izan zela, egiten genuela bakoitza bere lekutik, ez? Osea, ez nik dakidan horretaz, en plan, ni naiz analista de no seke, baizik eta ni orain Iruñan bizi naiz, kriston pena nuen ez nuelako Barainainen bozkatu, eta superpenatxu nengoen Barainainen EH Bilduk zinegotzi bat gutxiago zuelako. Ikusi dugu, ez? Zuen 5 ordu luzeko emanaldi honetan, egin zen dituzela, naiz eta enekok esan duen kanpaina etzaiola interesatzen eta hauteskundeak bai, kanpaina pixka bat aztertu zenuten, aritu zineten bideoak ikusten, adibidez, matxaren bideo famatu hori. Hori egia da gehiago izan zela Iruñen aportazioa, baina Iruñek lan duzun hori gehiago, eta... A ber, eske hor ni nahiko komunikazioaren frikia naiz, orokorrean, Osea, hor hartzen duzu komunikazioa hola, zaku batean sartzen duzu, kriston pixua izango zuena, eta ez dakizula ez non hasi ez non bukatzen den, pues horren frikia naiz. Eta, gau, ze pasatzen da, horrelako hauteskundeak daudenean, kanpaina politikoa izaten dela brutala. Horten ez dut jarraitu, baina hasi nintzen kolaborazio, Amaika Telebistako kolaborazio batetarako bideoak begiratzen, eta eske, Iruñeko alkatetzarako hautagaietako inoretzen salbatzen. Osea, fantasia bat esaten de, niri mereziduan edukia, baina aztertzeko modukoa. Ez. Zugirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Jarritu zenuten horrelako, ez dakit, gida batzuk edo zuen artean hitz egin da zeneukaten bakoitzak zeri buruz hitz egin behar zuen, edo hau izan zen dena espontaneoa eta momentukoa. Super espontaneoa, irratia bezain espontaneoa. A ber, ez, kontuan genuen gehien bat zenbaterako iraupena izan behar zuen, ez? Osea, kalkulatzen genuen 8etan isten baldin baziren eskolak edo hauteslekuak kostatuko zitzaiola pixka bat emaitzak ateratzen hasten zenerako. Orduan hor kalkulatu genuen noiz hasiko ginateke. Osea, zuzenekoa egiten eta pixkat ere kalkulatuta gure osasun mentala noiz arte egon bar ginen. Eta hor antolatu genuen eskaleta moduko bat, blokeka eginda, zer komentatu genezaken edo zer ez, denbora tarte ezberdinetan. Eta tipo, hasieran mamarratxeo gehiago eta horrela, en plan, ez daukagu ezerrez, orduan, ez, pixka bat tal, eta gero, datuak hasten zianean ja, jungo ginen datu eta ara, baina, klaro, eske datuen aurreko tarte hori bete inbar da, orduan, hori zan...
nik uste dutela garrantzitsua kontuan izatea, Twitchek baduela, niretzat Twitchen magia da, txatarekin dagoen zuzeneko interakzio hori, orduan horrek asko markatzen du ere nondikan joango zaren edo zer egiten duzun. Demagun, hasten garela gu bideo hauek jartzen eta esaten diate, Iruñekoak dira, oso lokalizatuak dira, ez zaigu importa, osea, nik nahiago dut Bilbon gertatzen dena. Eta orduan nik esango nieke, bueno, pues, Juan, EITB-ra. Broma da, baina pizkan nafartzen trista, baina nik anezatu nuen hasieratik. Zerbait etorkizuneko Nafarroako erregina. Eta, bai, erregina republikarra. Eta gainera, horri gehitu behar zaio... Esanak beti aurretik. Horri gehitu behar zaio, jarri genitula bideoak Nafarroakoak, eta gero jarri genuen beste bideoa zan Lasartekoa. Osea, que, hemen, bai, nabarmena zan. Nundik egin da zegoen nabarmena zan. Eta gero nik uste baitare ez genula ere zeuki telebizetan eta beste komunikabideetan euki oidan neutralidaderik, ez? Alderdiren baten emaitzekin gehiago pozten ginen beste batzunak baino. Osa, hori hola zan, eta nik uste torrek ere ematen ziola naturaltasun bat, batzui gustatuko zaiena eta beste batzui ez. Baina ez gatoz ere ez denei gustatzea. Bueno, ni behintzat ez nator denei gustatzea. Orduan, irutzen zait, pues, nahizunak zeukala espazio bat, ez berdina. Hori eneko hori ere, edabideetan batzuetan behintzat, emaitzak ateratzen direnen batzu gehiago gusten dira gertatzen da, ez da, zuen karko. Egia. Bazen duten, horrelako hauteskundek hauetan eta modan dauden paktometro edo rantzeko erramintarik bazen duten zuen puzbiak osatzen joateko? Guk ez, baina Nafarroako parlamentuko webgunean ematen zuen aukera osatzeko. Gaur ja edabide gehienetan jarrita dago, atzotikan esango nuke, baina gauria eguneratuta, baina momentuan ez zegoen orduan. Bakarrik jokatzen genuen horrekin. Eta, bueno, matematikekin. Bai. Osea, ez geneukan kriston infrastruktura prestatua, agian urrengoetarako edo danalakorako aian jende gehiago juntatu beharko ginateke, hemen bi geunden egiten dena, eta pues, eta hori grafikena eta guzti hori pues, utzi genuen beste medioen esku eta beste medioek zer egiten zuten ikuste genuen, baina ez genuen hori egin. Eta dena esaten dugunean, uste dut garrantzitsua dela, argi ustea dena dela zuzeneko kudeatzea, horretan doaz alderdi tekniko guztiak, ez irudia ongi ematea, eszen aldaketak ematen baldin badira, bideoak sartu baldin baditugu hori ongi kudeatzea, ongi entzuten dela arduratzea, gero edukia ematea edo sortzea, ez? Azken finean. Nik nera man gehiago alde teknikoa, digamos, eta Iruña izan gehiago eskaleta eta eramaten zuna pixka bat gidaritza edo saioarena, eta hola bien artean egite genuen horrelako. Eta gero egin genuen gauza bat, ez zula arrakastasko duki, baina egin da, nire Instagramen jende gutxi jarraitzen nauelako, izan daiteke. Bueno, kontua da, egin genula aukera bat eman genuen Instagramen jendeak audioak bidali eta sartzeko audioak. Bakarrikan batek bidalizun, eta apena izan zen, osea, bializun, baina bat bakarrik izan zen, ez? Eta, pues, izan ziteken gauza interesgarria, pues, jendearen ez, iritziak eta jasotzeko, baina, bueno, aurrengo batean... Nik uste dut, atea ireki genuela, ez? Osea, aurrengoetarako horrelako formatua duen edukirik sortzen bada, ez azkenean esan dugun bezala, osea, neko zuk esan duzu, askorentzat Twitcherak hurbiltzeko modua izan zela programa hau, orduan nik ere ulertzen dut, gainera gogoratu dezagun Euskal Herrian bizi gara, Euskal Herrian horrelako gauzekin lehenengo da, como oazen ikustera, distantziatik, eta gero jasizo, pues, sartuko gara, baina kontuz. Pauso txikiekin. Eta gogoratu nahi dut, honea, saio honetara etorri ginen aurreko batean gubiok, eta izan zen, gentozen aurkezten ligatzeko espazio bat, ez? Eta ligatzeko espazio batetik pasatu geha hauteskunde espazio batera. Eta geha, betiko bi jaleotan sartzen dian betiko biak, gauza ezberdinak egiten da, orduan, pues, bueno, bideak irekitzen, gero jendeak jarraitza ditun. Eneko,
nabarmena da mat egin dugula. Bai. Twitchekin. Ligatu daiteke hauteskunde gauean? Hombre, emaitza honak baituzu agian, bai, baina guk ez. Maietan, ojo, hor dago jende asko, dago pasatu duzu, pertsona, zenbat dira, maiko presidentea, presidente ordea dago, bai. Daude bi bokal, presidentea eta bi bokal. Eta idazkaria, 4 pertsona, minimo. Gero, alderdietako jendea, bai. Apoderatuak. Udalak jarritakoa, edo gobernu, edo parlamentukoa, edo gobernukoa. Kasu horretan guk Nafarroko gobernukoak. Aukera badago, ez? Dira, ordu asko dira. Gazteleraz esaten den bezala, mucho tiempo muerto. Bueno. Eta gainera hola, eserita elkar. Aizoia da, investigatuko dugu, ea maitasun historioren bat jaio den hauteskundeetan mailan hainbeste ordu pasa ondoren. Baina hori beste baterako utziko dugu, Iruñeeneko eskerrik asko gurera etortzeagatik kontatzera nola izan zen hautes gau zoragarri hura. Eskerrik asko horrelako ekimenak martxan jartzeagatik, oso interesgarria iruditu zaigu, badakigu entzule askori ere gustatu zitzaiela zuen proposamena, adi jarraituko dugu urrengoetarako, ze ikusi nahi dugu, eta agian parte hartu nahiko dugu, Hor... Gonbidatuak zaudete. Bai, guztiz. Amua botatzen dizet. Jarraituko dugu harremanetan, eskerrik asko berriro ere, eta gauzatxo bat galdetzea bakarrik falta zait. Ea gai izango zinateke deten, esateko zuen streamingeko unerik gogokoena zein izan zen? Nik bakat nerea. Du Iruñeko alkatetzan lehenengo, eserleko gehien zituen momentu hori. Eta okerrena, ikusi nuenean Voxek 2 parlamentari izango zituela Nafarroako parlamentuan. Nik nereakat ezala perzibitu, baina nik bai, eta izan, nik maian egonean, justo nire lagun honenari toka zitzaian bozkatzea mai horretan. Eta ama izan berri da, eta kriston ilusio egiten zian bera ikusteak, eta izan jende pila etortzen, eta bera ez etorren. Eta idatzen nion mezu bat, eta esan nion, jende pila dator, eta gehien ikusi nahi detena ez dator. Eta, bueno, etorri izan, ikusi nuen, tal, kontua horrekin gelditu nintzela, ez? Eta nire lehengusina bat burlatakoa da, eta burlatan emaitza interesgarriak zeuden, da idatzen nion, eta streamean esan nuen, nire lengusinari idatzi dio, eta burlatan ze bibra, eta mezu pila badazkat, baina justo nahi nuna ez jaso, justo lagunari esan nion, eukiko nun buruan, eta esan nion berdina. Eta supergrazioso iruditzean, eta hori da niretzako momentu. Esan bezala eskerrik asko bikote, eta jarraituko dugu harremanetan. Muxu bat! Mila esker, agur! Zuei, agur! Erantzuna bekintzak berak nor da bilzaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Horretan, erantzuna bekintzak berak nor da bilzaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Sukaldean plazan, zaitu gaiztoa beti zor. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Karo, Emerald 2007an egintzen ezagun Back It Up izeneko bere lehen single honekin. Eta urte batzuen ondotik 2010ko urtarrilan kantu hau barne hartzen zuen bere lehen diskoa kaleratu zuen. Arrakasta handia izan zuen eta berehala letu zen Herbeeretako disko salduenen zerrendetara. Hainbat lan kaleratu ditu ondotik, bino egia da, aspaldian ez dugula bere bertze albumen baten berririk izan. Ea ba, laizter sorpresa pozgarriren bat hartzen dugun. 42 urte gaur, Karo Emeraldek.
again. From the middle to the top to the end. La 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 la. La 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 la. Back to the middle to the front to the end. La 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 la. Everybody la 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 la. I don't care if he's a friend from the front to the middle to the back to the end. Back, back, Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Guztia harrika itzaliz lehorresan zenidan, argi gutxirekin askotan hobe ikusten da. 8. eguna dute gaur, 10 egun pantailarik gabe erronkan parte hartzen ari direnek. 20. ekitaldia du proiektuak eta Ipar Euskal Herrian 19 egiturak egin dute bat, guztira 1500 haurretan eraberen parte hartzearekin. Mugikorrak, tabletak, ordenagailuak, telebistak edota edozein motatako pantailak albo batera utzita dituzte maiatzaren 23 geroztik, eta horrela egon beharko dute gutxienean ostegunera arte. Urruña, Arbona, Biarritz, Azparne, Irisarri, Lartzabale, Uztaritze, Zuraide eta Ziburuko ikastetxeak izan dira ekimenarekin bat egin dutenetako batzuk, eta hoietako hainbatek lehen aldiz egin dute bat gainera. Ekimen hau 2003an sortu zuen Jacques Broderek Quebecen eta urtez urte milaka ikastetxe eta institutuk hartu dute gain bere erronka. Frantziar estatuan duela 5 urte 4.500 parte hartzaile izan baziren, aurten 55.000 ikasle izanen direla aurre ikusi dute antolatzaileek. Helbururik aipatu gabe. Epe luzera, ohitura osasungarriagoak hartzen dituzte ekimenean parte hartzen dutenek. Hori da, orain arteko esperientziak erakutsi duen ondorioetako bat, eta kritikarako begia ere zorrozten zaie. Proiektua bera hobeto ezagutzeko, 10 egunez pantaila gutxi ekimeneko kide den Eneko Jorajuria gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri Eneko. Arratsaldeon. Bueno, aipatu dugu, maiatzaren 23az geroztik dela martxan ekimena, jada 8 egun, ez dakit, Eneko, oraindik ere ez da amaitu, baina zer moduz doa ekimena? Nahiko ongi, ariketa zaila da, urtero egiten badugu ere horrek diote zaila dela, eta kostatzen zaie berriz abiatzea beti, baina lan aske handia egiten dugu dena prestatzen, dena plantan ezartzen, burasoekin, erakasleekin, lankide erriko elkarteekin, eta azkenean aurten ere proiektu polita ateratzen da, eta parte hartze handia da iduriz, eta aurrak motivatuak dira, eta puntu hainitz irabazteko gogoarekin. Eneko, gainera gaur egun esan liteke nahi gabe ere ez oso zaila dela, ez? Pantaila bati ez begiratzea, ez da bakarrik norberak bere eskura dituen ordenagailu, mugikor eta dena delakoak, kalean edozein lekutan ere kasi pantaila batez ikusteko kasi derrigorrezkoa da behera begira ibiltzea. Bai, arrazoin duzu. Benen, gure proiektuarekin lantzen duguna da aixi pantailak bazterrerat ustea albezain bat, zeren badakigu aurrek, helduek ere bai, benen aurrek gero eta denbora gehiago pasatzen dute aixi pantailen aintzinean, eta hori beren osagarriarentzat kaltegarria da, eta behar ditugu burasoak lagundu pantailen aintzinean pasatzen den denbora murrizten, beren menpe atxikitzen, eta hortarako da ariketa hori, ariketa zaila da, oso zaila, baina hori esker, gure baitan ditugun gaitasunak indartzen ditugu, eta deskonexio digitalaren gustua lantzen dugu.
Eneko, aipatu duzu, zaila dela bai parte hartzen ari diren ikasleentzat, eta baita gurasoentzat ere bai, ez? Izan ere askotan ikusten dugu, gurasoek aurrekin dabiltzanean askotan badutela joera hori, ez? Mugikorra edo pantalla bat eman eta aurra nolabait ere lasaitzen dela une horietan, beraz, aurrentzako ariketa berezia da, 10 egun pantallarik, aisialdiko pantallarik gabe egotea, baina gurasoentzat ere bai ziurrenik. Bai, hastapen batean burasoek pentsatzen dute aurrek beharko dutela ariketa egin, menen laster hartzen dira, ohiturak, pantailak ohituretan ongi sartuak direla, eta aurrak lasaia txikitzeko, edo txikiak direlarik bereziki nahi dugularik sukaldatu, edo dutxa hartu, edo erreski pantailen entzinan ezartzen ditugu. Eta beraz, 10 egun horietan, familietan, berda antolaketa pixkat moldatu, bestela egin, eta hortan da ariketa ere, denak denak behartzen gaitu beste manera batez egiten egunero. Eta kaso horrek berak gurasoen sormena ere eneko sustatuko du, ezta? Pantailaren ordez beste zerbait egin beharko da, eta kaso jolas edo ariketa berriak ere sortuko dira? Bai, bada jolasteko moduak berdira bertzela pentsatu, baina badira ere ohiturak, otorduak adibidez, bazkariak, afariak egiten aldira pantailari gabe, eta hobe da aurjarentzat, eta hobe da familia guziarentzat, gure arteko aur eta burasoen arteko ahemanak sakontzen dira, hobetzen dira, hizkuntza gehiago ematen da, elkarrizketa gehiago bada, eta elkarren ezagutza ere bada, eta beraz bada jolasa, isia, benan badira ere eguneroko ohiturak, eta oartzen gira, erronka hori eginez, zenbatetaraino pantailak sartua ditugun ohituretan, eta noiz ez giren azkenean hain behartuak haien erabiltzen, eta hortarako bada higiena bat ohitura horietan egiten dena. Akaso hori ere bada, eneko oraintxe zuk aipatzen zenuena, pantailak modu inkonstiente batean edo gure egunerokotasunean oso gauza garrantzitsu edo denbora asko kentzen diguten gauza bihurtu dira, eta horrelako ariketa bat egin behar da horretaz jabetzeko. Bai, ez da aski sensibilizatzea, ariketa bat berda, ariketa horrek, ariketa fisiko batekin bezala, edo ariketa mental bat bezala, indartzen gaitu. Gure baitan ditugun gaitasunak azkartzen ditu, eta azkenean ohiturak beste manera batez ikusteko eta antolatzeko parada ematen digu. Neko aipatu dugu, aurten badirela, lehen aldiz ekimenarekin bat egin duten ikastetxeak, horrek esan nahi duena da, ariketa zaila izanagatik, gero jasotzen diren ondorioak positiboak direla, eta hortxe daude ez, parte hartze datu horiek ekitaldi gora egiten, horrek esan nahi du, ariketa zaila honek gero emaitzak ematen dituela. Bat dirudienez emaitzak ematen ditu, erronka bukatua delarik bukatzean galdezketa bat egiten dugu, gurasoeri zuzendua, baita ikasleri, baita erakasleri, eta hartzen gira erronka horrek baduela eragina bizi ohituretan, hala diote burasoek, etxean lagunduak sentitzen dira bizi ohiturak sanotzen edo hobetzeko. Erronka horrek eztabaida berriz sortzen du urtero etxean, eta berriz aipatzen dira zein diren deskonexioaren onurak, eta zein diren zertan kaltegarrietan denbora gehiagi pasatzea pantailean aintzinean, eta bada sentsibilizazio lan hori, eta onurak sentituak dira. Bizi ohiturak aldatzen ikusten dituzte burasoek, beren hezkuntza lanetan indartuak direla sentitzen dute, eta burasoeri galdetzen diegularik, 89% eskatzen du eskolak berriz proposatzea hori ondoko urte batean. Beraz, pentsatzen dugu badola eragin baikorra, eta pentsatzen dugu hortarako erronka hori zabaltzen ari dela ikastetxeetan.
zalantzari gabe datuak hortxe du, eneko 89ak modu positiboan boloratu baldin badu, ezpairi gabe datuak benetan dira esanguratsuak. Eneko gurasoen ikuspuntua aipatu dugu, ikasleen aldetik, behin ekimena baitzen denean egiten duzuen galdetegi horretan, ikasleen aldetik, zer nolako erantzuna jasotzen dituzue? Gehiengoa postu da, erronka hori posten da, erronka hori bizitzea, baina ez dira burasoak bezain bat prest ariketa berriz egiteko, euneko 70ak eskatzen du, eskolak berriz egitea, beraz, horrek nahi du euneko 30arentzat zaila izan dela, eta kostatu zaila, eta hori kontutan hartu behar da, gaur egungo bizian pantailak baztertzea ariketa zaila dela, eta beraz behar dela prestaketa ongi egin. Erronka hori ez da egin behar ikastetxe batean prestaketari gabe sobera zaila da. Berdu zinez, berda aipatu aurrekin, berda aipatu burasoekin, berdira gauzak antolatu, erronka hori albezain ongi iragan dadin. 1500 ikasleren parte hartzez ari gara, 1500 aurretan erabe ari dira Ipar Euskal Herrian, aipatzen ari garen 10 egun pantailari gabe ekimen honekin bat eginda, ari gara esaten parte hartzeak gora eta gora jarraitzen duela urtetik urtera, aurrera begira eneko, parte hartze hori zabaltzen joatea da, zuen helburua? Guk guri iruditzen zaigu erronka horrek onura handiak dituela, eta gure ideia da ezagutaraztea beto, eta iparaldean egiten da, Frantzia mailan ere egiten da, hegoaldean ez da egiten oino, behar bada egun batez ikastetxe bat hasiko da, ikusiko. Gurasoak aipatu ditugu eneko, ikasleak beraiek ere aipatu ditugu eta ikastetxez hitz egiten ere ari garenez, irakasleen ikuspuntuaz ere galdetu nahiko nizuke. Irakasleek beraiek pentsatzen dut izango direla baita ere gurasoek bezalaxe, ekimen honek ikasleengan dituen eraginak modu zuzenean ikusiko dituztenak. Erakasleak ez dira beti ikasleak eta burasoak bezain bat unkituak, zen eta beren aurrak ez dira bortxaz erronka egiten duten eskoletan, zinez unkituak direnak dira aurrak eta burasoak. Baina hala ere, erakasleen iritziz, erronka horrek laguntzen ditu aurrak, ohitura osasun garriagoak garatzen, eta laguntzen ditu ere beren begirada zorrozten pantailetan ikusten dituzten programeri buruz. Edo pantailek edo pantailen gibilean diren profesionalek erabiltzen dituzten teknikak gu pantailen aintzinean atxikitzeko luzaz eta maiz hori buruz espiritua zorrozten ere bai. Hori da ez, begirada ero zorrozten zaiela da ondorioetako bat, eta hori, akaso pantailak itzalita dituztenean edo pantailak erabiltzen ez dituztenean aipatzen dituzun, pantailaren atzean diren influentzia edo dana delako iegutzita, akaso konturatzen direlako gauzak ez direla, pantailak esaten dituen moduan soilik badirela gauzak ikusteko ertz gehiago. Bereziki ikusten dena edo ikusten aldena aurra handienekin, da
badirela teknika horiek, teknika batzu gu pantailen gibilean atxikitzeko, adibidez, ez negin, bortizkeria filmetan edo marrazki bizidunetan hori asko baliatua da, aujak, nola erran, aujaren arreta atxikitzeko eta aujak filmaren segida begiratzeko edo serie baten segida berriz begiratzeko. Eta lantzen dugu hori aurrekin, ikusiz, aipatzen dugu zer den bortizkeria horren eragina gure baitan, adibidez amez gaiztoak edo ditugun beldurak, eta ikusten dugu teknika horiek badutela eragina gure baitan, eta hori interesgarria da lantzea patsatzen dut gazteekin. Aipatzen aldira ere, beste gauza batzu, nola dopamina eta plazeraren zirkuitoa, nola egina den guk beti gehiago eskatzeo, plazer hori aurkitzen duguna gure pantailen aintzinean, nola berriz beti nahi dugun hasi eta horrek atxikitzen gaituela pantailen gibilean. Eta ikusten aldira ere aplikazioen teknika batzu adibidez Snapchaten teknika zeinen sugar horiek ara mantentzea egunero lagunekin hori nerabekin osongi funtzionatzen du. Sugar horiek ez bat dituzu egunero entretenitzen edo azten galtzen dituzu eta beraz horrek behartzen zaitu gau egunero edo arratsero denbora pasatzen zure aplikazioan, zure laguneri argazkiak edo mezuak igortzeko, eta hori egina da nerabeak, aurrak pantailen aintzinean atxikitzeko luzaz eta maiz, eta hori azaltzea eta aipatzea interesgarria iruditzen zaigu. Ari gara, ondorio interesgarriak entzuten ari gara, aurreko urteetako esperientziak utzi dituen ondorio interesgarriak aipatzen ari gara. Esan dugu, gaurkoa okerrezpa gaudeneko 8. eguna dela, orotara 10 egun izango dira, eta gero pentsatzen dut askotan egiten den galdera izango dela, ezta? Eta 11. egunean zer? 11. egunean puntua kontatzen ditugu, gero baritugu diplomak banatzeko aurrei, eta gero galdezketa osatzen dute, bilana egiten dugu, ikusten dugu ze izan den zaila, zer izan den ez hain zaila, eta azkenean bilan hori egitean aipatzen aldira, ze aldaketak egiten aldiran eguneroko bizian, egunero, eta gauzak ze aldaketa ekartzen duen, ze onura ekartzen duen ariketa horrek, deskonexioak, eta esperantzarekin gauzak aldatzen direla pixkanaka augen baitan. Ez dakiteneko, somatzen duzue behin 10 egun hauek pasa ostean, ez erritmo berean jarraitzen duenik, hau da, 10 eraba pantailari gabe egoten den egoteaz aparte, ez dakit, 11. egun horretatik aurrera somatzen duzue, ez dakit gurasoen artean edo badela neurri batean bada ere pantailarekiko dependentzia hori murriztea urte guztian praktikan jarri nahi duen gurasorik edo? Galdezketan diote burasoek erronkaren ondotik segituko dutela auja laguntzen, pantailak mugatzen, murrizten egunero. Bada borondate bat, galdezketa egiten delarik egun batzu erronkaren ondotik jaten dute pantailan zina pasatzen den denbora txikitu dela erronkaz geroztik. Badira onura batzu ikusten direna egun batzuen ondotik, eta gero luzarako antzirut zure galdera bakatu. Ez, esaten ari ginen, nola baitere, behin ekimena amaitzen denean, 10 egunak igarotzen direnean, somatzen ote duzuen gurasoen aldetik edo intentziorik, ez erabat pantailak kenduta izatea, baizik eta akaso urtean zehar ere pantailekiko dependentzia hori apur bat murrizten joatea. Bai, intentzio bada, lortzen duten gero hori beste gauza bada, hortarako berriz egiten dugu urtero, baina intentzioa eta borondatea hori adierazten dute galdezketan bai.
Ba, akaso Goiuri, guk ere saiatu beharko genuke, ez da, ariketa nik pentsatzen du nire burua jartzen dut, eta 10 egun pantailari gabe egoteko erronka hori, ba, izerdia latz bota beharko nuke lortu alizateko. Aixi pantailak dira, Ba, aixi pantaila, baina... ja modu automatikoan eneko egiten dugu, ez da, esate baterako autobusaren zai edo trenaren zai gauden momentuan ja eskua segituan sakelera eman mugikorra hartzen dugu eta ezer ez dugu egiten, ez dugu ezer egiten, baina ja badugu ohitur hori mugikorra atera eta pantaila piztu eta itzali, baina ja atera duzu eta begiratu duzu pantailari. Niri gertatzen zait, pentsatzen dudala, ez? Ba, nik ez daukat arazorik, ez daukat adikziorik, baina gero nere mugikorrak egiten dit, ba, asteko informe moduko bat eta jartzen didanean, aste honetan pantailaren erabilera eguneko ez dakitzen batean igo da, amorrua ematen dit, esaten dut, ai ama, gehiago. Eta ikusten dudanean agian urrengo astean, bueno, murriztu egin da, aurreko asteari dagokienez, murriztu egin duzu pantailaren erabilera eta pentsatzen dut, bida, ze ondo. Hori da, eneko beste galderatxo bat, ari gara 1500 aurretan eraberi buruz hitz egiten, gurasoek ere saiatzen dira, helduen artean ere aurroien inguruko helduen artean bada zabalduta, ohitura, hori, egitekoa. Ean parte hartzen duten jonkan, bai. Orduan, galdezketan ere hori hortaz hortzen gira, aurrek dute jonka egiten, baina horrek badu eragina familiako enbaitan, burasuek ere berbaitute beste modura antolatu, beste modura antolatu 10 egun horiek, eta aurra nahi baitute lagundu, sustengatu, amek eta aitek, amek bereziki, amek gehiago, murrizten dituzte pantailak, indar bat egiten dute, 10 egunez gutiago baliatzeko aixi pantailak. Eta hori ikerketek maiz erakusten dute bizi ohiturak erakasten direlarik sakonki aurrei, eragin edo ondorio onak ere izaten dira familiako guztietan. Ikerketa batek erakutsi zuen nola pantailak murrizten erakatsiz aurrei, burasuek ere murrizten zituztela eta otordu gutiago pasatzen zirela pantailen aintzinean adibidez. Ba, entzuten ari garin ondorio guztiak Goiuri positiboak dira, akaso guk ere saiakeraren emate egingo dugu, eta enekoak aipatu duen, azkenean ondorio horiek eta ondorio positibo horiek epe luzera ere ohitura aldaketak ere somatzen direla, eta akaso heldu beharko diogu, egunen batean. Pixkanak agian, entrenatzen hasi beharko gara. Osnak hasiko gara, lehenko bost egingo ditugu, eta bost egiten baditugu, gero beste bost. Baina, erroka benetan interesgarria. Ba, eneko jorajuri 10 egun pantailari gabe ekimenaren inguruko kidea, mila esker, bigarren kafean ekimenaren ondinorakoak azaltzeagatik, eta aurrera begira ere itzengo dugu elkarren berri ondorioen inguruen eta hitz egiteko. Misker, kusarte. Agur, guk aurrera egingo dugu Bi bide izeneko Petxiren abesti hau entzuten. Zenbat jende, zenbat bakar daude, elkarren berririk jakin gabe, ezinez ere erran da hitz egin, zerbait erran eta orduan min, nahi nuke bainik ere bihurtu zetara ego zabaldu be, hortze argioatea ta gero izatea, zure sorbalda nora itzuli, emaidazu eskuata oazen bio bortozik, mundu bat jaioko da bihar goizik, bizitza da bakarrata, ez ditu bibide baizik. June, Goiurik esan du, aurrera jarraituko dugula, aurrera naiz irratiaren emisioa jarraituko du informazioaren arian saioarekin, arratsaldeko 6:00 aurrera, minutu bat barru, baina gu bigarren kafearekikoak ontan utzi beharko ditugu, ezta?
Bai, ja bada garaia ere guk deskantzatuko ez da. Osatu ditugu gaurkoak. June, Romatet, eskerrik asko eta ostegunera arte. Bai, zu bihar arte ez da. Ni bihar arte bai, hori da. Eta zuei erentzule esan dakoa bihar arratsaldeko 4:00 hementxe naiz irratian, bigarren kafean izango gara zuen zai. Ondo izan bihar arte. Bide baitzik, triste bizi gintezke edo erdi pozik. Triste bizi gintezke edo erdi pozik. Triste bizi gintezke edo erdi pozik. Keep calm and bigarren kafea.